Atzoko Iker eta Julenen artekoak aurrez biek jokatu izan dituztenen antza handia izan zuen. Tanto luzeak eta gogorrak. 319 pilotaka da jo zituzten bien artean. Emozioa ere izan ohi dute Arretxeren eta Retigiren arteko partidek. Atzo 8 berdinketa izan ziren. Bizira handirik izan zuenik ezin esan, baina erritmoa bai. Iker Arretxek iaz final laurdenetako ligaxka jokatu zuen. Aurten ez du lehenengo kanporaketa gainditu, azken txampan dena alde izan zuen arren. 20 eta 17 aurreratu eta sakea bere baitan zuen, baina handik aurrerako guztiak aurkariak egin zizkion. Pilotaleko arrotza zen bientzat eta txapelketako estrenakoa beti izan ohi da zaila. Y luego es el primer partido, ¿no? Entras con unos nervios terribles, unas ganas también tremendas, porque si no te vas para casa y es mucha presión encima, ¿no? Ikerrek 6 tanto lortu zituen sakez, Julenek 3. Azkenekoak garaipena eman zion 22 eta 20. Retegi bik datorren astean Mikel Urrutikoetxearen kontra jokatuko du.